Kaixo egun on, ni Beñat Erezuma naiz eta hau Euskara Satorra podcast da. Ongi etorri podcast honetara. Zer moduz zaude? Te recuerdo que estos audios pretenden acompañar a estudiantes de euskera desde cero. Para ello nos aprovechamos del trabajo ya realizado en la web hiru.eus, propiedad del Gobierno vasco. Y seguimos tanto el guión como los ejercicios allí propuestos. Es por ello por lo que te animo a darte de alta en el curso. Es gratuito y lo puedes seguir online. Te dejo el link en la descripción. Hoy terminamos con el nivel A1. Este nivel consta de 24 bloques y lo que podrás escuchar en este audio es el último bloque. Este audio será el sexto y último repaso del nivel A1. Zorionak por llegar aquí. Y antes de empezar, comentarte que tanto el canal de YouTube Euskara Satorra como este podcast son iniciativas personales y no tienen respaldo de ningún tipo, solo el de los oyentes. Bueno, pues si quieres apoyar mi trabajo, hoy sí que te propongo algo diferente. Hace unas semanas que publiqué un libro de poemas en euskera creado por una inteligencia artificial. Si quieres ayudarme, puedes comprar el libro en formato ebook o en papel. Te dejo el link en la descripción. Bueno, suficiente publicidad por hoy. ¿Qué? ¿Estás preparado? ¿Estás preparada? Bagoaz. Cambia el objeto de estas oraciones del singular al plural, cambiando a la vez la forma verbal. Vamos a seguir la estructura del ejemplo. El ejemplo es: Amaiak sagar bat dakar niretzat. Amaiak sagar bat dakar niretzat. Amaia trae una manzana para mí. Dakar. Y en plural sería Amaiak sagarrak dakartza. En vez de dakar, dakartza niretzat. Amaiak sagarrak dakartza niretzat. Amaia trae las manzanas para mí. Venga, empezamos con el ejercicio. Lehenengoa. Zure amak banana bat darama saski horretan. Zure amak banana bat darama saski horretan. Zure amak banana bat darama Dentro de darama está el verbo eraman, llevar, saski horretan. Nola izango litzateke pluralean? En vez de banana, bananak. 5 segundu. Zure amak bananak daramatza saski horretan. Zure amak bananak daramatza saski horretan. Tu madre lleva bananas en esa cesta. Hurrengoa. Emakume horiek liburu bat dakarte euren lagunentzat. A ver, astiro, astiro. Emakume horiek, esas mujeres, liburu bat, un libro, dakarte, traen, euren lagunentzat, para sus amigos o amigas. Nola izango litzateke pluralean? Liburu bat izan beharrean, liburuak. 5 segundu. Emakume horiek liburuak dakartzate. En vez de dakarte, metemos un tza ahí dentro. Dakartzate, euren lagunentzat. Traen libros, no libro. Hurrengoa, Xabiren amak opari bat darama bere semearentzat. Xabiren amak, la madre de Xabi, opari bat, un regalo, darama, dentro de darama está el verbo eraman, llevar, bere semearentzat, para su hijo. Así que la madre de Xabi lleva un regalo para su hijo. ¿Cómo sería opariak en vez de opari bat? Opari bat, 5 segundu. Opariak daramatza. Xabiren amak opariak daramatza bere semearentzat. Hurrengoa. Guk udare bat dakargu zuretzat. Udare, pera, madari también se dice. Udare, madari, quiere decir pera. Dakargu. O sea, nosotros traemos una pera para ti. Así que te traemos una pera. En vez de ser udare bat, ¿cómo sería? Udareak. 5 segundu. Guk udareak dakartzagu zuretzat. En vez de dakargu, dakartzagu zuretzat. Hurrengoa, bosgarrena. Haiek lagun gazte bat dakarte autoan. Haiek, ellos o ellas, lagun gazte bat, un amigo joven, dakarte, dentro de dakarte tenemos el verbo ekarri, traer. Dakarte autoan. Así que ellos, ellas, traen un amigo o una amiga en el coche. ¿Cómo sería lagun gazteak? O sea que en vez de traer a un amigo, traen a más amigos. 5 segundo. Dakartzate. Haiek lagun gazteak dakartzate autoan. Vaya fiesta. Seigarrena, zuek zuen lehengusu txikia daramazue hor. Zuek, vosotros, zuen lehengusu txikia, vuestro primo pequeño, daramazue hor. Daramazue, traéis. Hor, ahí. Zuek zuen lehengusu txikia daramazue hor. ¿Cómo sería? Zuek zuen lehengusu txikiak hor. 5 segundo. Zuek zuen lehengusu txikiak daramatzazue. Así que vosotros traéis vuestros primos pequeños ahí. Zazpigarrena. Nik bolaluma bat daramat nire kutsatilan. Nik bolaluma bat daramat nire kutsatilan. Vale. Nik, yo, bolaluma bat, un bolígrafo. Daramat, el verbo eraman, llevar, nire kutsatilan, en mi cajero. Kutxatila, cajero. Nik bolaluma bat daramat nire kutsatilan. En vez de bolaluma bat, si fuese bolalumak, no sería daramat. Pentsatu, 5 segundo. Nik bolalumak daramatzat nire kutsatilan. Oso ondo, zortzigarrena. Mikelek liburu bat darama bere bizkar zorroan. Venga, Mikelek, Mikel, liburu bat, un libro, darama, lleva, bere bizkar zorroan. Bizkar zorroa, mochila. Bizkar es espalda, zorro, bolso, pues el bolso de la espalda, mochila. Mikelek liburu bat darama bere bizkar zorroan. ¿Cómo sería? Liburuak, 5 segundo. Daramatza, daramatza. Mikelek liburuak daramatza bere bizkar zorroan. Hurrengoa, bederatzigarrena. Zure lagun horrek arrosa bat dakar niretzat. Zure lagun horrek arrosa bat, una rosa, dakar niretzat. Tu amigo, tu amiga trae una rosa para mí. Zure lagun horrek, ese amigo tuyo, esa amiga tuya, arrosa bat dakar niretzat. Nola izango litzateke arrosak niretzat? 5 segundo. No, 3 segundo. Dakartza. Zure lagun horrek arrosak dakartza niretzat. Oso ondo, hamargarrena. Nire amak jertse hori dakar zuretzat. Nire amak jertse hori dakar zuretzat. Mi madre trae ese jersey para ti. Nire amak jertse horiek, ¿cómo sería? No sería dakar, izango litzateke dakartza zuretzat. Oso ondo. Aurrera ba. Bueno, vamos a responder a estas preguntas con la información entre paréntesis que te voy a ofrecer. Lehenengoa, zenbatean dago azukre kiloa? Parentesi artean, 3,40 €. 3,40 €. Erantzuna izango litzateke. Azukre kiloa 3,40 € dago. Azukre kiloa 3,40 € dago. ¿A cuánto está el kilo de azúcar? Zenbatean dago azukre kiloa? Erantzuna, la respuesta, azukre kiloa 3,40 € dago. Hurrengoa, bigarrena. Zenbat da afaria? Zenbat da afaria? ¿Qué es afaria? Cena. ¿Cuánto es la cena? 50 €, bai? 50 €, 50 euros. Afaria 50 € da. Zenbat da afaria? Afaria 50 € da. Hemendik aurrera, zuk erantzun. A partir de ahora, pues responde tú. Hirugarrena, zenbat balio du jaka horrek? Zenbat balio du jaka horrek? ¿Cuánto vale esa chaqueta? Parentesi artean, 300 euro. Zenbat balio du jaka horrek? 5 segundu. Jaka horrek 300 euro balio du. Jaka horrek 300 euro balio du. Hurrengoa, laugarrena. Noiz etorri da Amaia Anderren tabernatik? Noiz etorri da Amaia Anderren tabernatik? ¿Cuándo ha venido Amaia del bar de Ander? Noiz etorri da Amaia Anderren tabernatik? Goizeko ordu 2, bai? Goizeko ordu 2, parentesi artean. 5 segundu. Amaia goizeko ordu 2etan etorri da Anderren tabernatik. Amaia goizeko ordu 2etan etorri da Anderren tabernatik. Bosgarrena. Ze ordutan da eskubaloi partida? Ze ordutan da eskubaloi partida? Parentesi artean, arratsaldeko 7ak. 5 segundu. Eskubaloi partida arratsaldeko 7etan da. Eskubaloi es balonmano. Eskubaloi partida, el partido de balonmano, arratsaldeko 7etan da. Hurrengoa, seigarrena. Noiz joan zen Xabi Londresera? Noiz joan zen, ¿cuándo fue Xabi Londresera? A Londres? Parentesi artean, ostiral gaua. 5 segundu. Xabi ostiral gauean joan zen Londresera. Xabi ostiral gauean joan zen Londresera. Zer moduz zoaz? Zazpigarrena. Ze ordu da? Ze ordu da? Parentesi artean 11:05. 5 segundu. Parentesi artean goizeko 11:05. 5 segundu. Goizeko 11:05 dira. Ze ordu da? Goizeko 11:05 dira. Zortzigarrena. Zenbat balio du Mikelen auto berriak? ¿Cuánto cuesta el nuevo coche de Mikel? Zenbat balio du Mikelen auto berriak? Parentesi artean, 18.000 euro. Zenbat balio du Mikelen auto berriak? 18.000 euro. 5 segundu. Mikelen auto berriak 18.000 euro balio du. Mikelen auto berriak 18.000 euro balio du. Oso ondo. Bederatzigarrena. Zenbatean dago sagar kiloa? Zenbatean dago sagar kiloa? ¿A cuánto está el kilo de manzana? Parentesi artean, euro 1 eta 95 zentimo. Euro 1 eta 95 zentimo. Zenbatean dago sagar kiloa? Euro 1 eta 95 zentimo. 5 segundo. Sagar kiloa euro 1 eta 95 zentimon dago. Eta hamargarrena. Zenbat da hau? ¿Cuánto es esto? Zenbat da hau? Parentesi artean, 23 euro eta 75 zentimo. 23 euro eta 75 zentimo. Zenbat da hau? 5 segundo. Hau 23 euro eta 75 zentimo da. Hau 23 euro eta 75 zentimo da. Vamos aurrera. Responde a estas preguntas declinando los nombres entre paréntesis en el caso norentzat. Norentzat. Caso norentzat. Adibidez, Norentzat ekarri du Amaiak liburu hori? Norentzat, para quién, ekarri du, ha traído Amaiak liburu hori? Amaia, ¿para quién ha traído este libro? Parentesi artean, zure anaia, tu hermano. Erantzuna. Amaiak zure anaiarentzat ekarri du liburu hori. Ulertu da? ¿Se ha entendido? Amaiak zure anaiarentzat ekarri du liburu hori. Amaia ha traído el libro para tu hermano. Aurrera ba. Lehenengoa. Norentzat ekarri ditu zure amak sagar hauek? Norentzat ekarri ditu? ¿Para quién ha traído zure amak, tu madre, sagar hauek, estas manzanas? Parentesi artean, gure amona. 5 segundu. Nire amak, mi madre, gure amonarentzat, para nuestra abuela, ekarri ditu sagar hauek. Nire amak, gure amonarentzat ekarri ditu sagar hauek. Hurrengoa. Norentzat egin du amonak pastel hau? Norentzat egin du amonak pastel hau? ¿Para quién ha hecho la abuela este pastel? Norentzat egin du amonak pastel hau? Parentesi artean, zu. Tu. 5 segundu. Amonak zuretzat egin du pastel hau. Amonak zuretzat egin du pastel hau. Hurrengoa, 3. Norentzat da ordenagailu berri hau? Norentzat da ordenagailu berri hau? Parentesi artean, ikasleak. ¿Para quién es este nuevo ordenador? Y entre paréntesis, ikasleak. Los alumnos. 5 segundu. Ordenagailu berri hau, este nuevo ordenador, ikasleentzat da. Ikasleentzat, no ikaslearentzat. Ikaslearentzat sería para el alumno. Ikasleentzat para los alumnos. Laugarrena. Norentzat ekarri ditugu guk saski hauek? Norentzat ekarri ditugu guk saski hauek? Parentesi artean zenbait lagun, algunos amigos. Norentzat ekarri ditugu guk saski hauek? ¿Para quién hemos traído estas cestas? Zenbait lagun, para algunos amigos. 5 segundu. Zuek zenbait lagunentzat ekarri dituzue saski hauek. Si le estás diciendo, vosotros habéis traído estas cestas para algunos amigos, zuek zenbait lagunentzat ekarri dituzue saski hauek. Pero si queremos decir, nosotros hemos traído estas cestas para algunos amigos. Sería, guk zenbait lagunentzat ekarri ditugu saski hauek. Bosgarrena, norentzat egin dituzu zuk lan hauek? Norentzat egin dituzu zuk lan hauek? Parentesi artean, nire irakasleak. ¿Para quién has realizado estos trabajos? Y entre paréntesis, nire irakasleak. Mis profesores. 5 segundu. Nik, yo, nire irakasleentzat egin ditut lan hauek. Nik nire irakasleentzat egin ditut lan hauek. Seigarrena. Norentzat ekarri duzue zuek opari hau? Norentzat ekarri duzue zuek opari hau? ¿Para quién habéis traído vosotros este regalo? Paréntesis artean, zuek, o sea que para vosotros. Tenéis que responder, nosotros hemos traído este regalo para vosotros. Venga, 5 segundos. Guk zuentzat ekarri dugu opari hau. Guk zuentzat ekarri dugu opari hau. ¿Cómo sería estos regalos? Guk zuentzat ekarri ditugu opari hauek. No hau, hauek. Zazpigarrena. Norentzat dira arrosa hauek? Norentzat dira arrosa hauek? ¿Para quién son estas rosas? Parentesi artean, Xabiren neska laguna. Para la novia de Xabi. Norentzat dira arrosa hauek? Parentesi artean, Xabiren neska laguna. 5 segundu. Arrosa hauek Xabiren neskalagunarentzat dira. Arrosa hauek Xabiren neskalagunarentzat dira. Zortzigarrena. Norentzat egin du Amaiak bazkaria? ¿Para quién ha hecho la comida Amaia? Norentzat egin du Amaiak bazkaria? Parentesi artean, zenbait lagun. Zenbait lagun. Norentzat egin du Amaiak bazkaria? 5 segundu. Amaiak zenbait lagunentzat egin du bazkaria. Amaiak zenbait lagunentzat egin du bazkaria. Bederatzigarrena. Norentzat dira liburu hauek? Norentzat dira liburu hauek? ¿Para quién son estos libros? Nire bilobak, nire bilobak, mis nietos. Norentzat dira liburu hauek? 5 segundu. Liburu hauek nire bilobentzat dira. Liburu hauek nire bilobentzat dira. Eta 10garrena eta azkena. Norentzat da amaren auto zaharra? Norentzat da amaren auto zaharra? ¿Para quién es el coche viejo de ama? De la madre. Norentzat da amaren auto zaharra? ¿Para quién es el coche viejo de ama? De la madre. Parentesi artean, zure ahizpa, tu hermana, zure ahizpa. Norentzat da amaren auto zaharra? Parentesi artean, zure ahizpa. 5 segundu. Amaren auto zaharra zure ahizparentzat da. Amaren auto zaharra zure ahizparentzat da. Eta hau da dena. A1 maila amaitu da. Beste barik, eskerrik asko guztiarengatik. Bakizu, lagundu nahi banauzu, Artiadi liburua eros dezakezu. Eta te dejo un link en la descripción para poder ayudarme comprando el libro realizado por una inteligencia artificial. Eta plazer bat izan da zuekin egotea. Besarkada handi bat eta sarean ikusiko dugu elkar. Agur!